ez dira hori. Lan prestakuntza eta orientabidea iraultza. Kaixo, bideo honen asmoa, egin ditugun zenbait jolas berri zuekin partekatzea da. Jolas hauek, batez ere geniali baliabidea erabiliaz sortuak izan dira. Jolas hauetariko batzuk guk sortu ditugu. Eta beste batzuk, LPO-ko lankideek gazteleraz sortutakoen itzulpen edota egokitzapenak dira. Baina, non aurki ditzakegu jolas hauek? Ez iraun orrialdean, baliabideen atalean, jardueretan sartuko gara. Hemen, atal bakoitzean, lehendik ere badira baliabide ugari. Atal hauen bukaeran, aurkituko dituzue jolas berriak. Ia guztietan, klikatut eta zuzenean jolasteko aukera izango duzu. Lan zuzenbidearen kasuan, banaka egiteko gurutze grama bat dago. Ikus dezakezuen bezala, oso simplea da eta kontzeptuen errepasorako erabili dut. Bestalde, Patxi Tailerrak izeneko jolasa aurkituko du. Jolas hau, lan harremanen ingurukoa da. Taldeka edo bakarka jolas daiteke eta gaia lantzeko edo errepasorako erabili. Ikasleei, 10 kasu aurkezten zaizkie, eta Patxirekin duten lan harremana zehaztu beharko dut. Bukaeran, jolas bat egin beharko dute aurreko harremanen inguruan. Kasuak agertuko zaizkie eta harreman mota klikatu beharko dute. Asmatzen baldin badute, aurrera jarraituko dute. Eta bestela, berriz ere hasieratik hasi beharko dute 10 kasuak ondo egin arte. Lan kontratuen atalean, beste gurutze grama bat aurkituko duzu. Aurrekoaren antzekoa da, kasu honetan kontratuen funtsezko atalei buruzkoa. Zer kontratu egingo diot, kontratu motei buruzko jolasa ere aurkituko duzue. Jolas honetan, aurkeztuko zaien kasu baten aurrean, kontraturik egokiena zen litzatekeen aukeratzea izango da helburu. Erantzunan, ondoan, kontratu mota horri buruzko informazioa ere izango dute. Asmatu ezkero, aurrera jarraituko dute eta beste kasu bat aurkeztuko zaie. Kasu honetan ere kontratu mota aukeratu beharko dutela. Lanaldia atalean bidezko prezioa izeneko jolasa topatuko du. Jolas hau talde handian jolasteko jolas bada. Eta helburua, langileen estatutuan lan baldintza jakin batzuei buruz ezarritako mugak asmatzea. Ordainagiria atalean, nominaren osagaiak txiki bat da. Banaka jolasteko da, eta minutu bat izango dute nominaren atalak duzen jarriko. Berriro hasi behar. Atala aukeratzen da, eta be izen duen esan beharko du. Bean klikatuta, ongi dagoen edo ez, estaten dugu jolas. Aurkituko dugun beste jolas bat,
nominapoli jokoa da. Kasu honetan, PDF-an dago, mai jolas bat da, eta deskargatu eta erabiliko genuke moztuaz, dauden fitxak, galderak, bertan azaltzen da nola jolasten den, zein diren arauak, eta abar. Joko hau, joko taula fisikoarekin edo online joko tablarekin jolastu daite. Kasu honetan, dadoa izango genuke, hemen, eta baita jokalarien fitxak ere. Hala ere, kasu honetan ere galderak deskargatu eta moztuta erabili beharko genituzke. Baina beste guztia online da. Lan kontratuak bi atalean, pasahitza jolasa topatuko du. Jolas hau, banaka, taldeka edo handian egin daiteke. Batez ere, kontzeptuen errepasorako erabiltzen da, edota aurrezagutzak lantzeko ere erabili daiteke. Hemen, definizioa aurkituko dugu, eta hitz egokia jartzen baldin badugu, ongi dagoela esango digu eta aurrera jarrituko dugu. Gezki jarriko bagenuke, beste bi saiakera daudela esaten du. Hiru saiakera izango ditugu, erantzun egokia emateko. Beste aukeretako bat, hitza pasatzea da ez baldin bada. Helburua, izango litzateke, alik eta erantzun egoki gehien ematea, alik eta denbora gutxien erabil. Eta azkenik, prebentzioa atalean, lehen laguntzak IES jolasa topatuko du. Jolas honetan, kasu bat, egoera bat, aurkezten zaie ikasleei, eta galderak erantzunaz, ariketak eginez, pistak lortu beharko dituzte. Pista horrekin, arriskuan dauden ikastetxetik ateratzea lortu beharko.